Gaurko bigarrengo platera, eta aste hontako azkena. Amaituko ja. Hori da. Eta pentsatzen dut ikusita osagaiak postre bat ditu, ezta? Bai, amaitzeko postre bat ingu, krema millorria, da bueno, osagaiak esan. Osagaiak, hori da, osagaiak esan duzkizut. Arautza, vanila zotza, azukrea, glas azukrea, irina, gelatina horriak, esnea, rona, mugurdiaren marmelada eta sable orea. Osagaiak esan ondoren, hazingo beha. Bai. Lehenengo eta behin pastel krema bat ingo dugu. Gine berotu, krema egingo duzu, ezta? Bai. Gaur adi egon krema nola egiten duen, badakizue batzutan egiten deula eta beste batzutan ez. Orduan gaur egingo dugu Gaur litro krema egingo pastelera, hori da? Litro egingot. Eske batzutan gertatzen zau inda ekartzen dugu. Bai. Zuk ikusten dutenez gaur orea inda ekarri. Nik horrea ekartoten jez, horlan probete kizintarretzen dagoena da. Hori da. Vainilla esotza, botako txagu. Hori da, pixka perfumia emateko, ezta? Bai. Arki. Azken errepaso bat emango diogu jatetxeari, igeretxe jatetxeai. Nun dago Getxon, hor, Areaga plaian. Ereaga ondartzan, bai. Ereaga ondartzan. Txonegurin azpian. Getxo portu zarrea sartu baino lehen, bide hortan. Bizkaia. Bizkaian, nola ez? Eta jatetxeak haundila aukera desberdinak ematen dizku terraza, hortxen aperitu hartzeko, goizian, ondartzatik pasea egin ondoren, ondartzatik anerten ondoren, udaran, leku aproposa. Jatetxea, japoniarerako jatetxea alderdi batian, eta beste alderdian brazeria ditzen dio beak, baina dake parrilla handi bat, arraia eta okela eta txuletak eta danetik egiten ditue, bertan bi eratako jatetxeak. Eta erdian kafeteia handi bat, bertan baitare pintxuak, nahi izanezko hamburguesak, eta holako gauzak joko ere bai. Pikoteko brama gauzak. patatak. Hori da. Eta gero goian daka zaloea handi bat, zeak emateko, eskontzak emateko adibidez. Bueno, eskontzak, o batailua, holako evento handi bat emateko, aprobozeko lekua. Bai. Bai. Eta gero zei. Bueno, 100 gramo azukre botako tesona. Bai. Irina 75 gramo, da 2 urrute. Litro erdirako. Hori da. Segidu, Pilar, kontetan gurotela zerbekon. Eta nikon esplikatzen, zalo handi badolako jatetxeaz eskontzak emateko. Eta gero, beste leku batean, zekin eszenailu eta guzti dakazue. Bai, hane batzuten musike grupoak eta goten die joten. Hori da, bai. Da, sobretodo, bueno, gabetan da, boda dausenien da, orden jente etorten da. Teatro txiki bat bezala, igual musika orgainia jartzen da, eta besteak inguruan dantzan. Gero, lehen, azte guztien ez dugu aipatu, bueno, after edo deku lan diskotek antzekoa, kubatak eta hartzeko eta... Gero, gabien ere, bai, klaro. Zapatu domeka, bueno, bariku zapatu domekatan, egoten da gabaze trauak hartzeko, goizeko ordu txikizita arte, han egoten die gure bi lankidiek, eta, bueno, gudagunak hori trago txubeta hartun, kubata edo mojitoak edo... Montxak horratzen, iskino batean gaine txilaut bezala dazkazue sofak eta ana jarritan. Horra, aprobete, bueno... Aizu leku aproposa, bizilagunak inguruan goian daude, horiek ez dute entzungo, pentsatzen dut, eta bertan, antxen inorri molestatu gabe, kriston festa, ezta? Hotela insonorizeta dauda, ez da gape entzuten, así que... Claro, hotela. Arrazo, 22 logela, batzuk itxasbiztakin da beste batzuk atzean, baina, bueno, bertatik. Etxi, albornozak kendu, eta uretan zartu, erten, jantzita, tak, logela, kompleto. Albornozak kendu bari, janlik, terrazan. Ez, nahi nun ezan logelatik anerten, eta zuzenien baino bat hartu goinean. Baino hartun da, gero, bertan pintxoak armozuterako danetari, eta bueno. Bai, bino, logelakin nahi nintzen pentatzen momentu honetan. Bale, hori badeku ja. Aukera guztia, loiten dunak, ez dunak egiten, jaten dunak, dana. Eta zer gero falta zagon? Yoga ikastaroak prestatzen dituzte, baita ere? Yoga ikastaroak, segidua esan dugu. Maguak. Umientzako aukerak egoten die. Domeka goizetan da. Sukaldeteko tailerak, bai, apurbetan eta... Bueno, oin engotena da, esnea apurbetan nago eta... Likido ipintzeko, hau apurbete... Trabetako, bueno... Honexen, dego berriz, zu gaina, ez da? Bai, ikutuzu vainilla asko dekola, gureta da hori, ze honek pastel krema, gure pasteleruek vainilla askoa ziken deu.
eskatu gutzu mesedez eusteko hau bai. txinoa ganien. Hori da. Jurgi, zu berez, Gernikarra eta momentu honetan hortzen lanian. Gernikarra, nagurin lanien, bai. Bueno, Gernika Bilboko banaz, aburbete bizitarikoaz, zantzien Bilboko lagunek eta sartuko die. Hori da. Gorantziak bialdu lagunei? Gorantziak laguneri, Gorantziak kuadrilleri, da, bueno, gero batez be Gorantziak, ukitezen sukalde buruek, irurek, Iñaki Lazkano, Igor Ruiz, Junfai eta Iñaki Cabrejas, eurek erakutsizte azkenien sukaldi ezer dan, da, ofizioa zelan dan, da, bueno, da gustora da bierreiken, da eureri be, Gorantzi bet, da eskerrik askoak emotie, bertotik. Ondo. Onja topera enbiune da, aprobete korputze hartzi, Bai. Bueno, bizin bilartien, haue mermeladie, berotzen hasiko. Bai. Berotzen hasiko gara ja. Bai. Urgi ez da konturatu baino momentuz, aita eta ama astu inditu agurtzea, ezta? Bueno, eurek egunen ikusten hau eta... Bai, baina, gaur egun... Bai, ama posik egongo da, hemen telinen ikusik eta... Danai Gorantzia bialdut etxeko aiez, hoxe. Ama, aita eta Olaiari, nire arrebieri. Hori da. Arrebe Gorantzizek. Justo, kompleto, gu lanea berriz, Ipinko zuz gelatina guretan, no edes? Bai. Tinau erreingo eta kontuz ekibide. Zenbat horri? Lau ez, niko. Lau? Bai. Geretxeko lanki direbe Gorantzizek, lagurbet, ametik. Bueno, esan du Igeretxeko lantaldeai baitare agurra, ezta? Bai. Baina etorri da Monika, azte honetan. Bai, Monika, nire laguntzen ibili hemen astazoan, nire Japonerren nire ziken deulan, nire lankidea da, eta hori da. Amendeku, gugaz. Esango dio zartzeko, ezta? Venga, zatoz. Kaixo guapa. Gu ondo? Zure laguntzarekin ondo azte guzti honetan? Bueno, behar duzuela ez dut uste, Bai, pixkat bai, pixkat antolatzen da horrela, ondo. Hau badau ja, ataren got. Atera. Zuere lantaldean behakin, ezta? Bai. Hasienetik gaude hor, eta, bueno, oso pozik niretzako oportunitate osoa, bai. Oso ondo, bai. Eta oso pozik nago guztiekin, ikasten. Ikasten, eta zu berez lehioan dara ibilizea eta lehio eskolat izatoz? Bai, lehiotik ere bai. Abeira. Pasaden urtean, amaitu nuen. Amaitu zenuen? Bai, eta nire lehen lan... Lana da Igeretxekoa. Bai. Ondo, ikusten dutenez, leku honean zaude, Bai, ikasteko oso pozik. Oso pozik. Bai. Bai, japoniarerako sukaldaritza eta bertako ere, bai. Bai, ere bai. Ondo. Bueno, pili hau badau ja. Bai. Urua zu otzitu. Zer nahi zu? Hau otzituku ja. Hotzean, zean, osailuan sartu? Bai. Bale, ba. Bueno, oin pasta sablea hasiko naz. Milorre haiteko apurbete zabaldu inbiu. Urua zu Monika niri lagundu gelatinak botaten ermena dara. Hau pasta sablea, bueno, azukre normalaz, azukre ilune, urune, gurine badeko, vanilla sotza. Eta legamia? Eta legamia probet. Danakola bol batian sartu eta hori masa egin, ezta? Apurka-apurke, bai, gurina probete puntu pomadan intxibide. Bai. Krema bat balikieles muduen. Bai. Ondo. Tego koloria ematen dio azukre beltzak, ezta? Kolore tostatu hori. Hau ja badaukazu. Hori oin zabalduko elako bandeja baten. Bota ona. Da otzitzera, paseko dugu. No. Hori, ontzi horratzen utzi eta listo. Hau ja bateko zabaldute. Hone, hasingo duguzena, da olako milorreak egiteko bizati atarako duguz. Zerriteko bi galleta? Milorreak egiteko bai, olako bi galleta. Bai. Goiko kapi eta bekoa. Hori da.
labean zen, denbora egon behar da. Labean egon bideu 10 minutu, 15 minutu, apurbet kontrolen bide, depende zelako labideko zunda, 180 labera sartzeko... Ontzi bat, bai. Hemen txen adibidez, hemen ondo txiki-txiki? Txikitxu igual. Zartu, batera hontan, da listo. Hemen honela honez, Bai. Hau, otzitzea, hau. Osgailura eraman. Noski. Nik zable orearen desberdintasuna hemen ikusten detena da, legamia gehitu diozu eta legamiak ematen du aukera gero labean pixkat altza ingo dala, ezta? Bai, apurbete, askorik ez da altzeko, baina... Gutxi, baino pixkat bai. Dobli ez, baina hor bilko da, gutxu bet. Hori da, bai. Labero tengo dugu. Baian sartu. Hau sobran dekune gorde ingo zabe, segoneke baliozku egunetarako kamara oso ondo konserveten da. Egunetan? Bai. Zer iruditzen, koloria badaka honek, Ondo dauz, ja. Putzu bete juntu, politia gatzen Kontuz da, baterakin, zuri besta... Ez kolore pixka hartuta, paterakin kontuz. Hau beteta daukagu. Beteta dakazu. Bai, kontuz. Bai. Horrek asko. Bete bai ingo guz. Eskinak. Pero, perfecto, ez da gatzetan geratu behar, baina, bueno. Baina, nahiko. Politia bat moten dugu, txikitxo dugu. Hori da. Neurri berdinean, bat bestin gainean jartzeko, ez da? Bai. Bueno. Hori da. Hori. Gertun. Esku garritu. Gelatina karkostasun, Monika, mesedez? Bai, Bai, noski. hemen zapila, lortzeko. Horrek asko. Arki. Hori da, gelatina. Gelatina falta jakoain. Eskerrik asko, Monika. Eskerrik asko. Neurri berdinean ebaki, gailetaren neurri berdina, ez da? Gainean jartzeko. Barraina ezin bada, antzekoa. Ba, antzeko hori da, bai. Zuzi dultzen ze pasteleritza egiten baita ere? Bueno... Ensaladekin da gehiago? Bai, bueno, alboko aurreko kanpoan dago, iruirekin, eta gehien egiten dudana sushia da. Sushia da? Bai. Hori da. Bai, berak plater beroak egiten ditu, eta... Baina, bueno, denetarik jakitea ez dago beran. Hori da. Hau gelatina edo, ipintzeako hau krema pastelera litro erdiko berreon botatxagu azukri, Orden oso dultzi dalez, gelatinak apurbete... Mostu egiten di hori, ez da? Mingotza edo sartetza putzu, garrastazun pixkaren baten dio. Hori. Hain falta eragun, ja. Azukrea, ez? Bota behar diogu. Azukre glas, bota gotza gurra. Hori da. Izkan zizu. Bat. Hori da. Eta garro Monikari utziko dugu platera paintzen, ez da? Bai. Bueno, juro oso polita gusten ditu ere bai, Bueno, izena. Nik saltzi pinekot eta... Hori da. Danon artean. Danon artean, hori da. Hor gainean mugurdi bat ipini eta listo. Bai, ez bera. Hori da. Pistatxoa. Bai.
Mugurdia hortxe gainean. Horrela zaituzten. Pizkat, Eta bere lan egiten du, askotan berak hor heldu egiten dio. Horrela ez da erortzen. Ez da erortzen, maira ondo iristen da. Eta hauek, hemen gainean ipiniko Bat zandareak. Oso fina, honika bai. Begira gaurko bigarrengo platera, eta azteontako azkena. Azken ukituak ezan, eta bere dastatuko dut. Esnea, vanila zotzarekin irakin. Arrautza, azukrea eta irina nahaztu, eta esnearekin bat egin, eta guztia berotu. Mugurdi marmelada berotu, eta gelatina horriekin nahaztu. Sable orea zabaldu, 2 zati atera, eta labean sartu. Milorria osatu, geruza desberdinekin. Gainean, glas azukrea ipini. Kibia, mugurdia eta matz handereekin apaindu. Gastatzeko momentua. Txen? Oso polita, Aurkezpena oso polita. Galleta, krakengo du, osiko. Eta nola borratu. Arke. Oso zofina dau. Entzungo zenuten, galletaren korruskariaren soinua ez da, holaxen dago, gorgorra, goxua, eta gero marmelada honekin, primerako platera. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Biloi izan, plazerra izan dela, azte honetan zuekin lan egitea, zurekin kamara aurrean, eta zu atzian, jota fuego lanian baita, Bilok, lan talde egiten. Bueno, a ver, jentiek behintzen zuzer ikesi badeu, etzien edo, edo, bueno, por lo menos, geuse beste era batera egiten da, posgarria. Eta gehien bat, lehenengoak izan zeatela, Japoniar sukaldea, honea, txorienera ekartzea, ezta? Gogoratu guztioi, guk badugula webgunea, txoriene nahi zuenean nahieran ikusteko aukera duzue, bertan dituzue aste hondako errezetak, eta baita ere, aurreko astetan egin ditugunak. Gogoratu, nahi zuen momentuan klikatu txoriene saioan. Eta zuek ere badezu, ezta? Bai, 3webikoitza hoteligeretxe.com. Hori da, gogoratu non dauden, Getxon, Antxen, Zeanplaian, Ertzean. Aste hau bukatu dugu, eta gaurko batikan bagoaz, zuei agurrezan, eta gure ikusleei, astelenetik aurre berriz hemen izango gaituzuela. Eta badakizue, beste sukaldari bat izango dugu bertan, zein izango dan, astelenian jakiten da hori. Aio, eta agur izan. Agur.